Javi Gómez, Javi, Javi, Kantatuko dugu boga-boga, bukatzen da, eta behar dugu jarriko dituzte autobus berezia guretzat. 26. linea, Elkano kalearen parean, Bulebarraren erdian. Ordubi eta 25ean puntun han egon behar da. Anoetara urteko bastaria. Eskerrik asko etorri zeraten guztioi, egun berezia bete dugu gaur Donostian. Esanez, hitzez eta kantuz eta doinuz bete ditugu hemengo kalean. Eskerrik asko denei. Orain kantatuko dugu desprestigiatuta egon den abesti bat. Desprestigiatuta Mozkorrek kantatzen zutelako gauerdiko ordu txikietan. Abestia da ederra, ez dauka aitzakirik,
eta guk erreibindikatzen dugu abesti hori baita ere. Boga, boga!